Kaixo, gu Tolosaldeko ikaslea, instalazio termiko eta fluido mantentzeko ikasle gain zuzen, Joseba, Ibai, Aitor, Araz, Dani, Xumai, eta gaur beropompa geotermikon funtzionamenta esplikatzen saiatuko, alik eta hobeton da. Beroa sortzeko energia sistema desberdina daude. Erraikuntza bidezkoa, kasu honetan gasoila, gasa, ikatza edo egurra. Elektrizitatea erabilizko Joule efektuan, eguzki energia kolektore termikoetatik ura pasatzen dugu eta hau erabiltzen dugu energia aprobetxatzeko. Ez da nahastu behar plaka fotovoltaikoekin, horiek elektrizitatea lortzeko erabiltzen dira. Geotermia, lurreko temperatura aprobetxatzen dugu gure instalazio berotzeko. Hau bero pompa erabiliz eragiten dugu. Ibai, zer da bero bomba? Hauxe, tramankulo. Tramankuloren nola funtzionatzeo? Oskaioak egitzen ez da? Joder, gure bestia ba. Ba, kontuak goitzen parrilla behotu itxala ez da? Ba, oskaio egiteu, barrungo beroa hartu eta gero parrillatik, kondentsagarioetatik beroa kanpoa botatzeu. Zer ikusi gure bero bombakin? Ba, sistema berdin hauke, baina beroa airetik bota garen, ura erabiltzen du beroa botatzeko. Da gero, urre hori, zoru irradiatzaile, fankoil eta irradiore bidez etxeak klimatizatzeko erabiltzea edo ur bero sanitario lortzeko. Eta zer ikusiak bat geotermiak egitea bero bombak? Ba, oskailu barrun lurrungailu daukagu. Da horrek beroa xurgatze dut. Da beroa airetik xurgatu beharrean, geotermian lurretik xurgatze du beroa. Eta horretik egite jardun putzu geotermiko, ez da? Bertatik ura pasatzeko eta ur beroa lortzeko, ez da? Hoi den motel, sistema honek 3 fase hauzke. Putzuk, makina eta berokuntza. Eta sistemari esan ez daio ura dela, zeratik beroa lurreko putzutatik xurgatzeu eta gero berokuntzako erabiltzeu. Eta udan, zirkuitoa aldatuz gero, norabide aldatuz gero, udan etxea ostutzeko ere balio du, ez da? Azkarrai, fankoil gailu edo zoru freskagarriaren bitartez. Labur bilduz. Bero bomba geotermiko klimatizazio sistema da, eta berokuntza lortzeko putzuetatik ura pasatuz kaloriak atzeteu. Bero bombak ziklo frigorifikoa eginez, etxea berotzeu zoru irradiatzaileekin edo ur bero sanitarioa lortzeu. Eta zikloan norabide aldatzen badeu, etxea hozten dugu. Laburtzeko, hauek dira eraman ditugun pausoak. 1. Energia sistemak beroa lortzeko. 2. Bero bomba geotermikoaren funtzionamendua. Eta 3. Laburpena.